Kaixo, ongi etorri Mutrikuko interpretazio zentrora. Hemen Mutrikun ikusi ditzakezuen fosil guztia Mutrikun bertan aurkitutakoak dira, 7 hondartza ditzen zaien eremutik berreskuratuak. Bertan ikusten diran fosil guztiak ikutzeko aukera dago. Hauek adibidez, amoniteen fosilen erreplikak izango liake. Hemen ikusten dugun bezala, ez da karakol baten fosil bat, ez da karamarro ermitaino baten fosil bat, zefalopodoak dira, txipiroien, olagarroen familiakoak. Gaur egun, ez dira geratzen bizirik gure itsasoetan, baina holakoak ziren. Eta amonite hauek gaur egunean existitzen ez diren arren, badauzkate beste familia urruneko beste kide batzuk, nautilusak direnak, gaur egunean oraindik biziri daudenak itsaso tropikal batzuetan. Eta besterik gabe, animatu bertara etortzera eta bisitatzera ikustera hemen daukagun altxor txiki hau.